eta Afrikakoa dela, adirazen nahi dugu. Hore, ari dira saiatzen, badakitelako, bilketa hasi ondoren, herritarrenean inolako eraginik ez duela izango, bere ez horrezko testua. Atezaketen aurka daudenak, ez dute alternatibaz hitz egiten. Ez dute atezateko lortzen dituen emaitza ikusgarriez hitz egiten. Hori ezkutatu egiten dute. Lehen gaiak direnak erretzea alda alternatiba. Ez du horrek estankarik ez buruen. Eta Austria ere jartzen dute, ere du gisa. Eta Euskatenean, Iturmin, Antzuola, Oiartzun, edo Ordani, adibideak, emaitzak, egira ditzatela, bertan jasotzen diren, egunero jasotzen diren kamioietako tonak. Herritarrek ondotxo dakite lehen nolako zabor-poltza jasotzen zituzten. Eta ederki asko ikusten dute gaur egun zein poltsatxoak jasotzen diren. Aldea begibistak badute egunero etxean bertan. Eta ez hitz egin mesedez, inposizioaz. Zer lau herriotan, inon egin bada, herritarrak inoiz aintzat hartu badira, hilabete, bizpairu hilabetetako herritarrekiko parte hartze prozesuak abian jarri dira, hondakinen arazoa jakitera eman eta irtenbidean jartzeko. Informazioa, eztabaida eta erabakiak hartuz, kritikak eta ekarpenak bilduz. Zero zaborraren bidean, behin bilketa sistema. Eraginkorra, hautatuta herriarena izan da hitza. Eta erabakian, ere bai, eta respetatua izan da instituzioetan dira. Herritaren beharretara egokitu zen sistema, noski, bideragarritasun ekonomiko eta teknikoa gainditu ondoren. Eta ikusita gainera, atzatek, zenbaterainoko malgutasun adun eta herri bakoitzean nola egokitzen den. Hori da, emaitzen gakoetariko bat. Horregatik, atezatzenen aurka daudetei, behin egiten diegu zentzuz joka dezaten, buruarekin pentsa dezaten. Kontakineak ez baitute kolorenik, ez dute kolore politikonik. Arazoa denok sortzen dugu, eta beraz, denon artean konpondu behar dugu. Gure herritarrak ez dira, esertzioak, gure herritarrak horretarrak ez dira, esertzioak. Gipuzkoarrak, gure herritarrak bezala, gauzak ongi egin egitu. Beraz, denok gaude biziklatzaren alde. Eta azkenek, adierazen ere guen bildik, atezateko bilketaren asmoa zabaldu nahi dutela, eta adierazpena egin duten Gipuzkoako bilduko eta malau alkateei, gure zorionik beroena, bidea jakin badakiko ez dela erraza izanen, baina erabaki eraginkorra eta zuzena dela argi daukagu. Izan ere, herriko alkate arduratsuak batik dagokion erabakia baita. Hemendik beraz, bai alkateei eta noski herritarre ere gure animoak eta aurrera egiteko. Mila esker.